Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure bekatuak, mistekio santuak behar bezala ospatu izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak markaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin ezan protoioz. Hartu honez jauna, zure herrian eskariak eta otoitzak, emaiozu, egin beharrekoak ikusteko argia, eta ikusitakoa betetzeko indarra. Zure Sena Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarregi bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Ebertarren egindako liburutik, epistolatik, familia berekoek odol eta haragi bat bera duten, eta Jesusek gure odola eta haragia hartu zituen, bere heriotzaz, heriotzaren nagusiren beharrua ezerezteko, eta heriotz beldurrez bizitza guztian morroi zeudenak askatzeko, eta bere eskua luzatu die, ez aingeruei Abrahamen jatorriari baizik. Horregatik, gauza guztietan senideen antzeko izan behar zuen, errukior izan zedin, eta jainkoaganako gauzetan apaiz nagusi leial, herriaren pekatuak ordaintzeko. Berak, tentaldiak eta oinazeak izan zituelako, lagun dezaieke tentaldian daudenei, jaunak esana. Erantzun salmoa, gogoan dauka jaunak bere ituna. Gogoan dauka jaunak bere ituna. Eskerrak jaunari, oiukatuaren izena, ezaguterazi atzerrietan haren egintzan bikainak. Gogoan dauka jaunak bere ituna. Ahoz eta salteriz eresi egin zuen, haren mirari guztiak zabaritza zuen. Gogoan dauka jaunak jauna zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan Jesus, sinagogatik aterata, Simon eta Andresen etxera joan zen, Santiagorekin eta Joanekin. Simonen amagi arreba ohean zegoen, sukarrarekin, eta berehala, harengatik hitz egin zioten. Ondora joan zitzaion Jesus, eskutik heldu, eta jeikierazi zuen, eta sukarrak utzi zuen, eta sarbitzen hasi zitzaien. Arratsaldean, eguzkia sartu zenean, gaixo eta deabrudun guztiak zekanzkioten, eta herri guztia ate aurrean bildu zen. Harek asko sendatu zituen era guztietako gaitzetatik, eta deabru asko uxatu zuen. Eta deabruei ez zien uzten hitz egiten, bai baitzekiten bera zein zen. Goizean goiz, oraindik ilun zegoela, jeiki zen, eta aterata leku baztertu batera joan zen, eta han otoitzean hasi. Simon eta Simonekin zirenak haren bila atera ziren, eta arkitu zutenean esan zioten, denak zure bila dituzu, eta harek goazen hemendik inguruko herrietara, han ere hitz egin dezadan, hortara etorria naiz eta hala Galilea guztian barrena zebilen, sinagogetan hitz egiten eta deabrua uxatzen, jaunak esana. Gaurko evangelioan Jesusen zenbait ezaugarri agertu zaizkigu, bere eguneroko martxan egiten zituenak edo burutzen zituenak garbi azalduz. Lehenengo gauza, Jesus ikusten dugu sinagogatik aterata zela. Da, sinagogara joaten zen Jesus. Behin baino gehiagotan agertzen zaigu, Jesus sinagogan,
Jesus, garai hartako itunzareko pasarteak eta irakurtzen zituzten papiro buruzko batzuk, eta zabaldu eta irakurtzen egiten zituen. Eta Jesus agertzen zaigu modu hortan, sinagogan parte hartzen zuela. Bestaldetik agertzen zaigu Jesus sendatzen. Jesusek halako bileriak egiten zituen beti mesede egiteko. Hau da, ikusten dugu, edo ikusi dezakegu, Jesusen bilerietan alde batetik bere ahalmena, bere boterea, bere izaera ulertzea ematen diguna, baina aldi berean beti ere bere ontasuna. Pertsona batek boterea, ahalmena erabili dezake mesede egiteko edo kalte egiteko. Jesusengan beti ikusten dugu mesede egiteko erabiltzen zuela. Horregatik, hontalege guri ejemplu ederra ematen digu. Guk ezingo dugu imitatu halako bileriak egiteko kontu hortan, baina bai laguntzen saiatzean, edo bai batez ere bilari gehienen jatorrian arki dezakegu konpasioarengan. Ikusten dugu Jesusek norbait sufritzen ari zela gertu ikusten zuenean, berak ere konpasioa sentitzen zuela. Horregatik ikusten egurarik beste pasarte batean Jesus negarrez zuen ikusi zituelako ingurukoak triste eta negarrez ari zirela, eta berak sentitzen zuen beste sufrimendu hori. Eta gai du Jesusek gukotan ere imitatzen saiak egitezela. Gure ingurukoen sufrimendu horiek nola baitere guk ere sentitzen gure bihotzean, besteetaz preokupatzen. Ikusten dugu, baita ere, beste Jesusen ezaugarri bat eta da, Jesus otoitz egitera nola baitere leku bazterretara joaten zela. Oso gogoko zuen mendia, oso gogoko zuen baita ere pasamortua otoitz egiteko, baina edozein kasutan leku bazterretan, leku lasaietan, isiluneak bilatuz. Horrege, ejemplu hori ematen digu, guretzako ere gure bizitzan, ze beharrezkoa den otoitza, baita ere ze beharrezkoa den gure barneak eta ezagutzea gure bihotzean sartuta egotea eta horretarako bilatuz. Baditugu baita ere elizak, eta leku esan dezake aproposena bezala, baina aldi berean ere baditugu mendiak eta hainbeste toki, ez da bakarra elizak errezatu dezakegula, toki askotan egin dezakegu, eta Jesusek nahi du guk ere ohitura hori izan dezagula mesede egiten dugulako, eta guk gainera horren premia daukagulako. Eta azkenik, eta gaurko honetan bukatzeko, aipatuko duke beste Jesusen ezaugarri bat gaurko evangelioan agertzen dena. Eta da, esaten die goazen hemendik inguruko herrietara, han ere hitz egin bezala. Berri ona zabaltzen zuen Jesusek, hots egiten zuen Jesusek, ezagutzera eman zion mundu guztiari, eta bereziki baztertuei, behartsuei, txikienei, eta nahi du ere guk halako borondate hori eduki dezagula. Ez besteak baino gehiago izango bagina bezala, ez gure burua besteak baino hobea izango balitz bezala, edo hola sentituz, baizik eta estimatuz jaso dugun fedea, estimatuz ezagutu dugun evangelioa, eta ezin gordez guretzako bakarrik, baizik eta errespetu guztikin, beste errespetu handi batekin, baino konpartitzeko borondate hori eduki behar dugu. Ez besteik ez dioak emanez, baizik eta guk eta guri mesedegarri egiten zaigun evangelio hori besteekin ere konpartitzeko borondate hori izanez. Eskatzen dugu Jesusi gauza horietan, gauza horietan behintzat, saia gaitezela gu bera imitatzen. Eta egin izagun orain gure eskakiak. Euskal ezagun bereziki bere etxeetatik urruti dauden guztien alde hartu dezatela beti kristauetan harrera ona eskal ezagun jaunari.
Entzuna eta hona bihotzez egiten dizkizu gure eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Atsegi bekizu jauna, zure herriaren eskaintza, beronek santu egin gaitzala eta zure errutiaren doaiak ekartzen zaizkigula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jagoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jango igual guztiz zure seme maitearen bitartez egin zenuen gizona, eta beronen bitartez berritu duen maitasunez. Hori dela eta zuri eskerrak emateko dire guztiek zerbitzatzen zaituzte, sabatu guztiek goresten, eta zure santuek bihotz batez bete ikatzen. Horregatik, guk ere, aingeru guztiekin batean, goresten zaitugu poz betean kantari. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldu dira gauza bide bezala, eta maitasun
bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jarriko alguzio horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak, agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerena, santu izabedi zure izena, etorreni zure erreinua, egin beri zure gaia zeruan bezala duela ere, emain duzu gaur egunerotako ogia, barkatu gure zorrak, gure gure zorrei barkatzen dugu ezkero, eta ez guretan eman, baina atera gaitzen zuen etzetik. Atera gaitzen zuen gauna, gaitz guztietatik emain duzu bakea gure zure errukiak eskarkakatutik garri bizi daitezen eta estuetan sendo. Betieko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zaindu dela. Jesu Kristo gure jauna zukesmada apostoluei bakea uzten dizuet bere bakea ematen. Begira zure elizaren sinesmenari eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoak bezala, emaiozu elizanik bakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Jauna bakea beti zuekin.